Grabitate indarra. Oinak luraren kontra lotzen dizkigu. Ez digu egan egiten uzten. Baina, bi gorputzen arteko erakarpenak sortzen du. Azkenean moldatu egiten zara. Gauzak lurrera erori beharrean egan egiten duten mundu batera. Eta batzutan ezin duzu ihes egin. Aldaketa baten aurrean ez dago beste aukerarik. Hil, ihes egin, edo moldatu.